Errugbian, Biarritz Olimpik Montobanen kontra hariko da arratsuntan. Miarrizarrek 3 garaipen lortu dituzte segidan, baina horrek ez omen die presio berezirik sortzen gaurko denboraldi hasieraz eta urtengo erronkez solas egin dugu Ekainimaz Biarritz Olimpik taldeko jokalariarekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, kirola izanen dugu protagonista gaurko saioan eta bestalde Atletik futbol taldeak apirilean irabazi zuen Errege Kopa bertatik bertara ikusteko parada izan dute zaleek, lehen aldiz Ipar Euskal Herrian hiriburun. Eta ostirala denez, asteburuko planak ere gaurkoan asteragoaz. Ekainimaz Agirre, Biarritz Olimpik taldeko jokalaria Montobanen kontra hariko da gaur, Prode Bisailaren 4. jardunaldia, denboraldia Siberrian, Miarrizarreko jokatu dituzten 3 partidak irabazi dituzte, 3 garaipen segidan, baina gaur presio berezirik ez omen. Nik uste motivazio gehigarri bat ematen digula, ikusten dugu gure taldeak funtzionatzen duela, gure jokoak funtzionatzen duela, beraz, gure ustez hori motivazio gisa hartzen dugu eta... Biarritz Olimpik taldea berriturik agertu da aurten, jokalari berri ainitzekin, 21 urteko Beasainarrarentzat 6. urtea da, bere ustez denak gogotsu daude. Oso dinamika honean dago taldea eta zelaian ikusten da ez, partidaz partida gauzak hobetzen goaz, gure artean lotura sortzen goaz eta egia esan plazer bada hemen Agileran eta kanpoan jokatzea talde honekin. Oso talde polita dugu, elkarrekin ondo konpontzen gara eta egia esan denboraldi hasiera ezin hobea izan dugu, beraz bide horretatik segitzea espero dugu. Eta gainerat, Lapurdin dabilen Gipuzkoarrak 2026 artean segituko dugutienez xurigorriekin. Bi denboraldi hauetan nire jokoa aliketa gehien azaleratzea eta aliketa partida gehien jolastea da nire helburua ez. Azkenean hemen jokatzeko eta ongi pasatzeko gaude, naiz eta gure lana izan ongi pasatzeko gaude hemen eta... Espainiako selekzioan segitzen du ere, ondoko hilabeteetan Europako txapelketa jokatuko dute 2027an munduko kopan parte hartzeko gogoarekin. Prode Bisailaren 4. jardunaldia beraz asteburu-untan, Miarritze Montobanen dagoela, partida hortziraluntan, arratsaldeko 7etan. Prode Bisailan 16 talde, Miarritze 2. da orain, Montoban 9. tokian. Eta gaur 8, Miarriztarrek Grenoble hartuko dute etxean, hemen Agilera kiroltzela juntan. Ipar Euskal Herrian lehen aldiz Atletik futbol taldeak apirilean irabazi zuen Errege Kopa ikusteko parada izan dute zaleek. Bilboko klubarekin elkarlanean diharduten taldeek edo bederen Euskal Non-League Dayen parte hartu duten taldeei kopa erakusten ari dira, eta oraingoan hiriburuko Ainarak taldearen txanda izan da. C'est un honneur déjà de recevoir un trophée prestigieux parce que horrelako garaikurrentzutetsu bat bertan izatea ohore bat da. Telebistan Atletiken partida eta jokalariak ikusteko ohitura duten aurrentzat apirilean irabazi zuten garaikur hau bertatik bertara ikustea gertakari garrantzitsua da. Eta espero dut grinak piztuko dituela. Eta zergaitik ez, egunen batean, titulu hau bera, beraietako norbaitek irabaziko duela. Pourquoi pas, peut-être plus tard, la gagner à leur tour. C'est tout ce qu'on leur souhaite. Jokalari gazte askonentzat, ametsa da justuki horixe bera. Agian maitatuko zenukez, egun batez, kopa irabaztea? Bai. Hori amets bada zuretzat? Bai. Eta ekimen hau... Xantza bat dugu, polita da eta Bilbao azkarra dira eta kontent naiz. Datozen asteetan, Biarritz eta Arbonan ere izango da 40 urteren ostean, Lehoiek apirilean bereganatu zuten 25. kopa ikusteko parada.
Arratsaldeon ikusentzuleok, ostirala izan da asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana Frankek aipatuko digu. Bai, lehen itzorduan Pantzo Irigarai, aktorea ikusteko parada izanen dugula Biajaratxean beraz, 8:30 beskoitzen, Bixintxo gelan, Pantzo Irigarai baigorriara ezagutzen dugu, berriketaria, Irulegiko irratian, Euskal Irratiak sarean, Gezur Flash eta olako saio umoretsu andana egin du, antzerki frango idatzi izan du ere, bereziki Armendaritzeko gazteek emanik eta hola, eta orain bakarrizketa eskaintzen du eskuin eta ezker baigorrin, bere herrian ikusteko parada izan dugu, eta hortaz, arekin zenbait solas egin ere, irri solas nola ez, hitz jokoak egiten baititu maiza entzun. Badute beste txemetipi bat, deitu dute Luka. Berazunen helbidea izanen da, Luka, lako, luku, laku, leku, senpere. Bitxiena helbide untan da senpere. Badituten ere, erakasleak eman ezaun hitz jokoen emanaldi hortan, inspiratia da, frantses humorista batetaik, berak frantses egiten zuena, de voz, hala. Gindena duk joana, izena joana duena. Izena joana duena, nora joan zaio izena? Ez, izena etzakok joana, deitzen duk, joana. Joana. Ez, iztibalio, deitzia joana gina duk, ana duk joana. Eta nik estilo bera egitea biztik ikustatzen zaut, baina jostatuz euskarazko hitziekin biztan dena. Ziek ez dakizizek den hori baina, ez da beti hon esu bera jakastau keitian. Bizka. Beraz, Jure ikusten duzun bezala, irri egiteko parada, Biajaratxean, 8:30 beskoitzen, Bixintxo gelan, Pantzo Irigarai aktore umoretsuarekin. Mikai Frank, mila esker eta orain beste plan bat Aitorrekin. Beste batez, esan bi izango direla, bi kontzertu ezberdin, biak ere bihar larun batez egingo direnak, ordu antzekoan eta beraz bietara ezingo zarete joan, baina biak ere estilo aski ezberdinean eta nire ustez ederrak batetik. Marina Beheretxe, bakigu, Jorin Jolea, Baionarra, hemengoa, 39 urteko musikaria, Ipar Euskal Herriko Orkestako lehen biolina da bera, eta duela 2 urte plazaratu zuen bere bigarren diska, Aztarnak izeneko, eta justuki, esan bezala, bihar Donibane Loitzunen, bertan izango dugu Tanka gelan, diskonen kontzertu ikusteko parada. Esan bezala, 2022ko apirilean plazaratu zuen, 14 kanta orotora, horietatik 6 bere sorkuntzak, eta bertan musika klasikoa eta euskal musika uztartzen ditu, eta beraz, esan bezala, aukera polita bihar Donibane Loitzunen 8 hori ikusteko. Baina, musika klasikoa baina, doinu berritzaileago edo modernoagoak maite dituzten entzat, badaukagu ere proposamena, hau Lartzabelen Espletenian, arratsaldeko 8 eta 20etan, Mizeliun taldea bertan ariko bai da. Mizeliun taldea, esan behar da, 2 urteko ibilbidearen ostean edo prestakuntzaren ostean, ekainean eman zutela beren lehen kontzertua, elektropop estilo batean, Marilu Lepeiraden hitzei gorputza ematen die talde honek, eta Mizeliumek kuriosita bezala esan behar da, esan nahi duela, bakigu basoan gaur egun ontxo batek konektatzen dituela zuaitzak, eta horako sare bat sortzen duela, eta bereiek ere sare bat sortu nahi izan dute beraien musikaren bitartez, eta esan bezala bihar arratsaldeko 8 eta 20etan aukera izango dugu Espletenean ikusteko, eta bide batez gogoratu Eleketan erakusketa ere bertan dela, beraz, nahi dutene Baiarako istorio eta euskalkiak ezagutzeko aukera ere izango dute Espletenean bertan. Jure. Hala beste musika proposamen bat, aldi honetan kontzertu berezi bat aipatuko dizuet, bihar bertan Neumak taldea eta Maider Zigarroak kontzertuak eskiniko dituztelako Sarako leizeetan. Emanaldi berezi honetan artea, kultura eta natura nahasiko dira ingurune zoragarri batean. Maider Zigarroa artista senpertarrak musika intimista proposatzen du bere lehen diskoaren bidez, eta Neumak ordea instrumentu tradizionalen bidez erritmo garaikideak uztartzen ditu. Gaualdia arratsaldeko 8etan hasiko da, zoritxarrez sarrera guztiak agortuak dira, baina horren truke beste emanaldi bat ere proposatuko izuet, beste kontzertu bat. Hain zuzen, igande honetan Julie Hook kontzertu eskiniko duelako Iziritzeko Elizan arratsaldeko 6etan. Ikusentzuleok, hause izan da guztia, gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean saioa bukatuko dugu Neumak taldearekin.